Telmo museoan nago, Hernaniko Dorletarekin. Dorleta, zer suposatu du zuentzat Erasmus Plus programan parte hartzea? Pues, guretzat suposatu du alde batetik lortzea ikasle eta irakasleen talde potente bat lortzea, implikazioa, inklusibitatea, ilusio bat, zazkenean hau, bueno, pues, zea, kutsatu egiten da, gero eta jende gehiago parte hartu nahi du, eta asko ikasten duzu asko kanpotik, eta baita ere, azten zara, baloratzen, aztertzen, daukasuna, eta, bueno, pues, hori dena oso aberrezka. Bai, dakizu lehen eskip eta jaboien iragarkietan jartzen dira. Bai. Juste se lo diria a su vecina. O sea, zuke animatuko zenuke irakaskide bat bai. Erasmusen parte hartzeko, zergatik animatuko zenuke? Bueno, zalantzari gabe, animatuko nire, ze asko ikasiko du, gero aukera izango du, jende zoragarria ezagutzeko, gero oso motivagarria da, zure lanean, zure ikasleengan, egoera horietan, nolan partertzen dozunean, benetan ikusten dozu egiten ari zaren emaitza eta bueno, pues lakotan oso arro sentitu izan naiz nire ikasleengan. Ba, eskerrik asko partekatu duzuen esperientziagatik eta gurekin hitz egiteagatik. Sorte hon. Aleago.